Kaixo, kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak, zer moduz gaude. Hemen nago, nere goizteko paseo edo ibiltzea ateatzen naiz, esnatu ezain pronto, aktibatzeko, bai? Eta oraindik ere ez dago ez da txakurrik oraindik, bale? Beraz, aprobetxatzen dut, badakizu zertarako, bai isiltasunarekin konektatzeko. Nere lana, pixka bat dihua, gurasoentzako, irakasleontzako, entrenatzaientzako, non txikiren bat, gaztetxoren bat bere kargu dagoen. Eta badakizut ez zertarako balio duen naturara ateratzeak, ikasteko eta erakusteko zure buruari ateratzen, beti hizketa, etengabeko bakarrizketa hizketa, garunaren hizketa horretatikan, bai? Eta erakusteko zuk kontrolatzen dituzula pentsamenduak, eta ez haiek zu. Konturatzen bazea, jeiki bezain pronto, burua, garuna, irrati bat bezala da, gelditu gabe hizketan egoten da rolloekin, bai? Orduan, txikitatik komeni da itzaltzea garuna, burua, rolloiek ez eukitzea. Bai, askotan zaila da, ni txikitan ere, kostatzen zitzaidan nire buruko rolloetatik kentzea. Baina, ariketa oso erres bat erakutsiko dizuet rolloetatik deskonektatzeko eta erakusteko zure buruari nork agintzen duen, bai? Zu kontrolatzen dituzu pentsamenduak, ez pentsamenduek zu. Nere seme nagusienari kontuatzen naiz, ni bere adinean bezala, ez da latatzen bere rollo mentaletatik, bai, naturatik goaz, eta dabil bere gauzekin, bla, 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 eta esaten dio dira, momentu batean, goazen ariketa hau egitea. Begiratu, zenbat zuhaitz dauden, zenbat lore dauden, ze kolore desberdin ikuste ditugu naturan, umentzako mindfulness ariketa hau oso ondo dago, bai? Eta txikitatik erakusten die, beraiek zuzentzen dutela pentsamendua eta garuna nahi duten tokietara. Bira txorioi, bai joa. Ariketa hau egin zazute, bai? Umeekin asko funtzionatzen du, naturan arreta jartzea edo beraien gorputzean, bai? Nola dauden behatzak, nola dagoen sudurra, nola dagoen tripa, bale? Egintza zuten naturan ariketa hau, ikusi, begira. Zenbat kolore, bira moratxo batzuk daude hor. Eta, jun konturatzen rollo mentaletik ateraz dezakezu zure burua eta nahi dezunean arreta jarri. Horrek asko balio du, zure garuna kontrolatzea. Gogoratu, zure pentsamenduak eraikitzen dutela zure bizitza. Bale? Esaidazu, ea interesgarria iruditu zaizun kontatu dizuedan. Benga, egun ona izan eta hemenago zuekin.